Euskal Alderdi Jeltzalearen aberri batzarrak emandako aginte makila eskuan, Andoni Ortuzar Abantoarra Euskadi Buru Batzarreko presidente bihurtu da. Abenduaren 20an onartu zuen EAJaren goi erakundeak ezoiko bileran Ortuzarren hautagaitza. Gaur bere aurrekoak babestuta Euskalduna Jauregian bildu direnen aurrean, Eusko Alderdi Jeltzalearen sendotasuna aldi berrien aurrean nabarmendu nahi izan du burukide jelkideak. Aldi berri bat bizi dugu. Orain arte ezagutu ez dugun garai berri bat. Gure herria aurrera atera eta gure herria bakean eraikitzeko aukera daukagu. Eta Eusko Alderdi Jeltzarrak jarrera irekia izango du aldi berri honi heltzeko. Jarrera irekia, eskuzabala eta zintzoa. Estatu Espainiarra noraezean dabilen bitartean, Eusko Alderdi Jeltzaleak norabidea oso argi duela esan du EBBko presidentea aukeratu berriak. Eta elkarrizketarako borondatea adierazi du, bere nortasuna eta erabakitzeko eskubidea aitortuta izango dituen Euskadi bat eraikitzeko. Ez dugu inoren morroi izan nahi. Ez indarkeriaren morroi. Eta ez beste inoren morroi. Geure buruaren jabe izan nahi dugu. Andoni Ortuzarrek Bizkaiko Buru Batzarraren buruzagitza utzi du alderdiarena hartzeko, beraz, hurrengo astean bertan hasiko da Bizkaiko zuzendaritza aukeratzeko prozedura.